Akordatzea errepublikiak uste banean. Eibarren sozialista eta republikanua jo bazen. Areke Eibarren jakazen orduan 19 konzejal, tokatzeak bazen Eibar jentiantzako. Republikanuak eta sozialisten taldi horre gehitxe joan, 18 bitxe joan. Etorri zitsuan, tipoi, inopetxe jazintzu zian, ondo joan zitsate irundik ero. Irundi beti eskerreko izan dok. Eurak esan izotzen nola jardera dugu. Ake ez daiz esperando? Bueno, que esperando, si la república ya se ha proclamado hombre y tal y cual, da, siristu. Bandero hija esan juen da, ez joan notiziarik, da, txuria diaren bihar esan juen Bilboko kasepe olora. Han behitzen izan ezer. Aki no hay ninguna noticia, aki no sabemos nada. Pero sabiz du cuente lo que habéis hecho? Bueno, pues ya hemos hecho. Joder, pues bueno, se espera. Itzal da hola izen, da, joan bildurtuta eta ikontua bildurtuta. Horra etxe da, Eibarren lehenago urte ebana, egun bar lehenago, republikiak. Bueno, bai hori zain zenen, ban untzagan? Untzagan nintzen ni. Alboko etxean bizizian de frantzesko nekoak. Mama, ke traje me voy a poner hoy? Claro, republikiak urte ebala eta republikiak urte ebala eta. Oesto, untzagan da. Azaldian. Ekarri eben, bomberuak eken, alako txerrobera hundizekin, baiotzeko eskilara hundi bat, horixa zan gainera, horixa, eskilara hundi bat. Da, txekin eskilariakin, ala ikusten nahu txera. Gu, arkupitako onduan, porque a kaminua esan jutenan inobez. Han kaminuan autorikuta zuban autori. Da, intxe, aitzakin ja, makin ja. Kendu eben, porque ipintxe eban plaza de Alfonso XIII, ekanan. Da, haxe kendu eben, ango txalua, da ipin eben plaza de la República. Da, izan zan badakizu, la ciudad ejemplarre motxan titulua republikia, izan zan, lehenengo errixa republikia proklamago ebana. Izan gara espabile bo izan gara, Ibartarrak. Mila pasata bederatzireun, hogeita maika urtian. Errepublika proklamatu zan lehenengo Eibar partian. Hiru kolore zitun bandera udaletxeko atian. Zati morea erori zaio ordutik orain artian. Nola gaur egun daukaguna den askatasun ukatua. Enpresariei ahotsa eta langileria mutua. Emakumeak buelta etxera. Ezkuntzari enbutua, pena Espainia bortxatzaile eta triste hau ezagutua. Republikatik ez baita izan, horren interesgarria, ordun Eibarri ziuda ejemplar omen zioten jarria. Bihar edo etzi betetzen bada, gogo baten aldarria. Ia ordun Eibar bihur liteken ziudadere dugarria.